Bueno, bideokide honetan ikusiko dugu Zimbrako posta atala. Aurreko bideo baten esan bezala, gure Zimbraka bat atal ditu, gehien bat erabiliko ditugunak izango dira bai posta, eta bai egutegia, eta orduan emango dugu errepaso azkar bat, txiki bat, posta atalari. Bai. Orduan, posta atalan, ikusten zuen bezala, pantaila honek hainbat zati ditu, hemen daukazue sarrerako ontzi izeneko karpeta bat, non e-mailak bertara itxiko hien, badakizu hemen beltzez baldin badau, esan beharrik ez dau, eta bost mezu irakurtzeko dauzketela, bidalitakok hemen, ni bidaltzen dutenak, zirriborrak hemen, spama eta zakarrontzi hau edie oinarrizko karpetak. Baina nahi izan ezkioz, dauzket sortzea nahi adina karpeta, bai? Adibidez, suposatu dezagun, nire irakastaldeko zerbait berri bat, karpeta berri bat sortu nahi dela, asignatura jakin batekoa edo erronka jakin batekoa, bertako mezu korrea pasatzeko, karpeta berri bat irekiko nuke, klak, plus teman, hor sortu, eta gero posible dut, eozin mezu iristi zaitenen batea edo bestea pasatzea, bai? Ikusten zuen, horrela pasat, torron hemen klikatuzkioz, lehen pasatena hemen dago, bai? Kliko nuke pasatzen berze, hasierako karpeta horretara. Orduan nahi adina karpeta sor ditzazket. Baita ere esan, hemen beran ikusiko dituzuela baita ere etiketak. Esan, mezu batek soilik karpeta bakar baten egon daitekela. Mezu bat, soilik karpeta bakar baten egon daitekela. Baina gero dazkeu etiketak. Eta hemen, etiketa bidez, dauzket, mezu bati, etiketa bat baino gehiago esleitzea, gehitzea, edo bat, ere ez? Orduan, adibidez, nahi baldin bat. Justu, mezu hau da, adibidez, ikusiko, irekiko. Digitaleakoa, baino baita ere da heldutasun eredukoa, dauzket bi etiketa jartzea. Orduan, hemen etiketa hauetan sartuko banitzeke ikate heldutasun eredua, azaltze zait mezu hoi, eta digitale kontan baita ere azalduko zait mezu hoi. Jarri bezala, kentzea ditut. Bat, edo hemen markatu, hartuta dago, eta listo. Horren, etiketakin baita ere lan indezaket nire postak aldan txukunen aukitzeko. Hemen ikusten zuen egutegi hau, egutegikoa izango litzeke, eta gero postak dauzket igorren arabera sailkatzea, postak ditut baita ere gaian arabera sailkatzea alfabetikoki, baina agian importantena da tamainan arabera, borratu nahi baldin bat pisu asko daukean mezu borratzeko tamainan arabera jasotzea. Baina, normalen, noiz jasoa, honen arabera eukiko deu sailkatuta. Eta ikusteko baita ere, nahi baldin bat elkarrizketa bidez, ben ikustezu elkarrizketa da hau sakatzen baldin bat hemengo akordioz edo beste botoi mota hau, irekitzezkit mezu hortan, mezu bat bidali, erantzun bat jaso, konversazio osoa, baina nahiko banuke ez elkarrizketa baizik eta mezuaren arabera, banaka azalduko litzaizkiteke. Orduan, zuek ikusi, nola nahi dezuen ikustea, nik elkarrizketan arabera jarrikot. Eta gero, irakurketa panela baita ere, posible zuek jartzea, nik mezu bat hemen klikatzen denen, beran azaltzea mezu hori. Nire kason, ezer gabe, gustatzen zait. Orduan, hau izango litzeke gutxi gura bera gure mezukin, gure postakin intzazkeun hainbat atal. Ekintza gehiago badaudez, inprimitu, hitzordu bat sortu, baina aurrago ikusiko genuke.